Kontatu jazu, nola zitzan zure ibilbidea udana, nola zitzinen harria jasotzen? Pues ni hasi nintzen sokatiran, lehenbizko lesakako taldik, behartzula sokatiran aritzeko jendia, eta handik hasi nintzen. Eta gero txinga txapelketan, etzagola jenderik eta animatuko ginen eta bale. Txingatan animatu ginen, eta gero zera, txinga ez genuen asmatzen nola hartu eta, karo, gauzako guztia baute beraien teknika, eta patxiri deitu genion, eta hortik. Gero patxikin ja sinintzen harri jasotzen. Patxikin eharra, guen horrik ikusten dugu baserria, no? Zea, muturra zarra, baina pertsona eharra da, bihotz handikoa, hala da. Orduan, salto intzen dunean harri jasotzen, porque ia esan desuna, ia zulo tapatzen, ia sokatiran, txingetan, harri jasotzen zu, hasi zinan zure gatikan zuna izendulako? Hori bai. Hori da, han entrenatzen nahi ziren, eta probatzeatik, eta probatu, eta bakizu gustatu. Ondo. Eta nola azten da pertsona bat gaztetetik harri jakin? Ja zuzenin harri altzatzen? Horrena indarra inbiarrezu, edo nola dijo? Ez, zuzenin harri jakin, txikitik, lehenengo teknika, eta poiki. Bai, harri jakin. Zein da lortu dituzun arrakasta hundienak? Hundina, azkena, 115 kilo altzatzia. 115 kiloko harria altza? Bai. Nola da horrekor aldetik handa, nola dijoaz historiak? Idoi Etxeberriak izango du rekorra. Bai, ez dakit ziur zemadun, baina bai. Eta, gero txapelketetan, Euskadiko txapelketan, badakit hor eukiezula markaen bate bai ona, ez da? Bai, bigarren geditu nintzen. Bigarren geditu zinan. Idoia ere bai hor aurretik? Bai, idoia aurretik. Katxilamar, idoia. Katxilamar. Beti izan da zure gainditzeko ikurra hor. Bai, baina, beste nivel bat zun berak. Bai, orduan zaila zen, bai. Bai. Eta gaur egun, nola ikustezu historia? Lehenore zan herrikiroletan, beti emakumian historia eta beti ez diola, kosta iteala. Historio honekin atzea pausu egingo zuen, edo guain jendia da entrenatzen, edo nola? Ez, badiren eskak, Bai, badiren eskak heldu dienak. Udane Ostolaza, gero Karmele Gitxasolare aritzen da, eta badire. Baina gero justu iguala dira, aizkoran, sokan, gizon probetan, baina harrian bai kostatzen dala igual pixka gehiago, ez da? Bai, ez dakiz erratik igual gogorragoa iduridulako edo, gehiago kostatzen da. Bai, edo neska gutxigo animatzen dire. Bai, sokatiran eta hori beti bada talden bat, baina harri jasotzen, bai.